Letra bakoitzaren forma barneratu dugu. Orain, pintzelarekin hasiko gara lanean. Letrak erraz egiteko, garrantzitsua da beraien artean amankomunean dituzten trazu batzuk egiten ikastea. Jarri 06 txantilloa gidalerroa pintzelarena, azpian eta gainean paper gardena, eta eutsi bi klipekin. Prestatu intxaurtindua. Jarri aurrean 07 txantilloia, pintzelarekin oinarrizko trazuak. Bertan ditugu ariketetan egin beharreko ereduak. 06 txantilloian bi altuera ezberdinetako gidalerroak ditugu. Bata zein bestea aukeratu dezakezu. Trazu bat egiterakoan pintzelaren presioa konstantea izan behar du. Hori praktikatzeko pintzela ez hartu era vertikal honetan. Horrela beti lerroak oso me aterako zaizkigu. Apur bat inklinatua hartzen badugu, lerroak zabalago egingo ditugu. Lehenuk ariketa honetan presioak izan behar du konstantea eta forgatu pintzela zutiago hartzen dugunean lerroak egingo ditugu finagoak eta etzanago hartzen dugunean lerroak izango dira, trazoak izango dira zabalagoak. Zabalera ezberdinak egiteko inklinazio ezberdinak forratu. Garrantzitsua da, lerro bakoitzak zabalera hasieratik amaierara berdina. Bigarren lerroko ariketa horretan, kontrastea praktikatuko dugu. Hau da, lerro zabal eta lerro meak egitea. Kontutan izan, pintzela jaisten dugunean egingo dugula trazu lodia eta igotzen dugunean egingo ditugula trazu mea. Lodia, mea. Zabalak egiteko etzaneko dugu pintzela eta lerro estuak egiteko zuti, etzan, lodi, zutitu, me. Eskuaren mugimendu hau eginda, lortu duzu hori erritmo bat. Ariketa honetan ez gara U edo N-ak egiten ari. Soilik trazuak egiten ari. Bete lerro guztia. Hurrengo ariketan aurreko puntak kurba batzuetan bihurtuko ditugu. Kontuan izan trazuak beti gorantz, me, beherantz, lodi. Gutxi presionatu, gehiago presionatu. Inoiz ez alderantziz. Lerro hauek guztiak paralelo izaten, beraien artean. Saiatuko gara ere, espazio hauek guztiak saiatu ez egiten olako M ireki batzuek. Eta azkeneko lerroan, obaloak egingo ditugu. Hasiko gara, gorakoan me, lodi, me igo, lodi jeisterakoan, eta berriz me igo. Pintzelarekin lan egitean sensazioak ezberdinak dira. Ez dugu soinu hau entzungo. Pintzelak tintaz betetzeko deposito txikia dauk, baina sarritan gertatzen zaigu pintzelaren barneko pieza honetan tinta lehortu egiten zaigula. Pintzela hondatu egiten da. Horregatik nik ez dut pintzela tintaz betetzen. Trazuen lodiera idazlumaren punta metaliko lau eta zurrunak ematen du. Pintzela flexiblea da. Trazuaren modulazioa beste faktore ezberdin batek emango du. Presioak. Pintzela sakatzen badugu, trazua lodia. Pintzela askeago uzten badugu, mea. Baina non egin beharko genuke? Trazuak berakoan lodi, gorakoan me, eta trazu hauek sigi sagan egiten ditugu. Mugimenduaren hasiera eta amaieran geldiune bat egingo dugu. Trazuaren bi mutur hauek zorrotzak eta definituak izaten nahi dugu.
hasiera eta amaiera hau trazua baino apur bat lodiagoa izatea lortuko dugu. Trazua vertikala denean, pintzela angelu honekin hartuko dugu. Trazu horizontalak egiteko mugimendu hau egin eta pintzela beste era honetan hartuko dugu. Beraz, T letra egiteko